Leitzetik 7 kilometrora dago. Beti nahi izan duen lekutxo bat eduki mendin. Aurkitu nun nire txokoa eta oso pozik gustora goten nahi zen bai. Hauxe da nire txokoa eta denbora libre gehiena hemen pasatzen dut bai. Korteko Borda da Oñatz Bengoetxeren babeslekua. Leitzarra naturazalea izan da txikitatik eta mendizalea ere bai. Pirinioetan mendi asko hilota ditot, emblematikoanak hilota ditot, Alpetan ibili izan dugu. Mont Blanc ere hilo ginen, 2010. Urren urten adibidez pentsatu daukegu trekking bat Himalaiara ere bai. Nire doaietako bat izan du da, kirolari ona beti izan du naizela, umetan ere beste kiroletan asko gozatzen ginen, asko ibiltzen ginen, eta ongi ibiltzen nintzen ere bai. Kantxatik kanpo nahiko iriki izan du naiz beti, eta nik uste gero eguneko ematen saiatu naiz, eta pilotazaleek hori ere ikusten dola iruditzen zait. Bere enpresaren erabakiak ez dira beti ulerterrezak izan. Nire izaera ere pixkoat errebeldea izan du da urte guztiotan, eta ez diot segule fidelitasunik eskatu horrengatik ere bai enpresari, ez? Nik uste mendi urte batzut da beste Bengoetxean bat izango dela. Atanotarrak hainbeste ez gai izango seguraski, baina bai, pentsatzet gehiago etorriko diela. Ikusiko du zerta dedikatuko gan, zerbait eta dedikatu beharko ga. Baina, ilusioakin eta etortzen dien bezala gauzek aurre egingo du. Nahiko nukena da, orain arte ongi bizitu bat, eta hemendik aurreare ongi bizitzen segitzea. Hoxe nahiko nuke.